bere biziko espioiak. Hawaii, goizeko 8 minutu bat gutxi. John Paley maisua naiz, eguneroko oharrak. Asteartea goizeko 8. Harrituta nago. Volkanologo guztiek diote sumendi hau ez dagoela bizirik. Hori horrela bada, zergatik... Oh! Ze arraio! Oh! Baina ze demontre! Oh! Iesa! Beverly Institutua, goizeko 9. Wow! Hauxen neurriko lurreratzea, orain arteko egiteko zailenean. Bai, pasatu ditugunak pasatuta eskolakoa ez da lana izango. Eskerrak bihar gauean dantzaldi handia daukagun, nik baretzeko premia daukat. Ba, ez gehiagila zaitu neskak. Gaur arratsaldean atletismo probak dauzkatu. Eta zuek 3 gure taldean izan da, posten hau parte ez hartzeak. Atletismo probak ahaztuta geunden. Samen etxea, iluntzeko 6. Bihar ibiltzeko moduan egotea espero dut. Atletismoko porrota hasten dugun dantza saio bat eginda. Ez da ipatu ere dantzaitza, areago sentitzen dut oinetako mina. Atxeden artezagun, bai, zuragaria. Tira, posten naiz etorri zaretelako andereñoak. Bageneukan beste aukerarik? Jerry esan txantxa bat dela, orain itzuli gara inoiz bete dugun egiteko zailenetik. Aituta gaute, leherrekin da, jota! Lasai. Nola, beste egiteko batera bidaltzen bagaituzu. Oporretara bidaliko zaituztet. Ez zarete probetxuzkoak erakundearentzat nekatuta zaudetenean. Tori! Ea asmatzen dudan, noianeko espetxeren batetik ies egiteko bala kontrako estalkia da hau? Zigeri egin ondoren lehortzeko esku oiala da. Hau zulagailu azkarroietako bat izango da, eta hau, gel lehergaia hormaren bat suntxitzeko. Ez, itzalkin bat eta eguzkitarako krema ezarretzeko, eta hori igerian zabiltzanerako sudurra isteko matxardatxo. Ona larri aldietarako tresneria, bada espada, ez duzue beharko. Ea ondo ulertu dudan, divertitzera bidaliko gaituzu oraingoan? Ze iruditzen zaizue Hawaii? Ederregia egia izateko. Galdera bat egin nahi nizuke. Ze ordutan irtengo gara? Minutu bat barru, sartu hor neskak. Igogailu hau txiki xamarra da. Zuzenean hegazkinera eramango gaitu? Ez dago hegazkinik, gurutzaldi misil bat azkarragoa da. Tira, bidaia on. Jerry! Inoiz naiz misil batean egaldatu! Klaustrofobia daukat! Kaixo! Julie naiz, zuen bidaia jentea. Eta zuek, Sam, Clover eta Alex, ezta? Antolatuta daukat zuen oporraldia. Julie, ez daukazu beti hortzak erakutsi beharrik. Ezin dut sinetxi ere egin. Hauain gaude! Nire ametxetako bidaia da huxe! Ondartzan, hula-hula dantzatzen ikas dezakezue. Irribarri hori ez ikusteagatik nik edo zer.
dantza gogokoena taualunga da. Eta bestela, etzan eta eguzki hartu azala belzteko. Hori da niri gehien gustatzen zaidana. Nik martxa nahi dut. Bihar esaterako, ederki astinduko dugu gorputza Beverly Hillseko supertaldearekin. Trauskil petoak! Epa! Ies egin dit taulak. Ni Alex naiz. Eta zu? Korei, sumendiak ikertzera etorri naizona maisu batekin, eta txoratzen nago zeren betidanik amestu nuen Hawaira etortzea. Egiatan? Nik ere bai. Primeran! Gogoko ditut hemengo janaria, jendea, musika, baina jula-jula ez zait asko gustatzen. Ez? Ez, niri gehien gustatzen zaidan dantza, agian ez duzu ezagutuko. Tauelunga da. Niri ere bai. Ai, hau kasualitatea. Zein da zure talde gogokoena? Zaila da esaten milaka daudeta, baina gehien gustatzen zaidana da Trauskil petoak! Egitekoren bat bai gero? Ez? Peili maisuarekin itzalitako sumendi horren kanpalekura joan behar nuen, baina ez da azaldu. Zer? Olatu batzuk harrapatuko ditugu? Bai, noski. Surfak ez dauka sekreturik niretzat. Arraioa! Orain senator, lagunei uretara noala esatera noa. Clover, minutu bat bai? Erakutsi surf egiten. Korei, olatu handiak altzatzen aldira. Ba, 3 lau batekoak. Zentimetro? Metro! 4 metrokoak? Hemen dator bat! Mundiala! Mugi, Alex! Korei, gauza bat aitortu behar dizut. Sekula ez dut 10 zentimetro baino gehiagoko olaturik harrapatu. Lasai! Eutxi hor, Alex! Korei! Sam! Clover! Lagundu! Clover lagundu idazu. Atera nazazu hemendik! Bagoaz, Alex! Hartu olatua! Minik hartu duzu, Hau da, hau tximen itxura. Eta Korei desagertu eginda. Sumendi bat erupzioan hasten den bezala, bapatean desagertu da. Honek ez dirudiarea? Obsidiana da, sumendietako beira. Sam, baldeko zuk ez dakizunik. Koreik esan du, maisua etzela inon ageri eta sumendia ikertzera joateko geratuta zeudela. Zer esan nahi duzu? Maisua ez agertzeak Koreiren desagertzearekin zer ikusia duela? Susmo txarra hartzen diot honi. Jerryri deituko diot. Jerry Sam naiz. Kaixo? Kaixo? Kaixo, Sam, horran zaude. Ez dizut ondo entzuten, barkatu. Busti egingo zitzaizun bezederra. Probatu gureekin. Ea beste tresnaren batekin asmatzen dugun. Espioientzat gidali burua, ea zer dioen sumendiei buruz. Erakundeak sumendi laborategi bat dauka Islandian, behar bada jakingo dute zerbait? Islandian? Dena izoztuta dagoen toki horretan? Eta zer, Koreik gure laguntza behar du. Alexek arrazoi du, ikertu beharra daukagu ze gertatzen den. Kaixo! Julie, Islandiara joan behar dugu. Hori egina dago, utzi nire esku. Irribarre egiteari usten espadio. Berriro ez. Mesedez, azka egingo dira zuen lepoan? Kendu zure atz potoloan nire begitik. Bupen laborategia, Islandia. Arratsaldeko 2:04.
Zertzabiltzate Islandian arropa hoiekin. Axola dizuka, kafesne bero bat hartzen dugun bitartean hitz egitea. Sorensen jauna, Hawain sumendiak piztu diren berririk izan duzuen jakin nahi dugu. Bai, atzo jaso genuen txosten bat eta gaur beste bat. Biak itzalitako sumendi bati buruzkoak dira, beraz alarma faltsuak. Egia balitz ohartuko gintuen han daukagun volkanologoak, Peili Maisuak. Peili maisua? Baina falta da atzoskerostik, eta haren laguntzailea, Korei Galanta, gaur goizean desagertu da. Alarma, ze demontre, eskutuko mikrofono bat egon behar du sisteman. Ziur erupzioak ez direla benetakoak? Lastana, sumendi hauek guztiak batera esnatuko balira, egundoko ondamena egongo litzateke mundu osoan. Beraz, segurua da Hawaira itzultzea? Jendea desagertzen ari bada, nik enuke ala esango. Ez duzue asmo hori izango. Nola sartzen dira traste hauek kaxa txiki honetan? Utzizkidazu largabista selektiboa. Hemen ez dago Peiliren arrastorik. Etxera joango algara. Unetxo bat, zerbait ikusi dut hor behean. Betaurrekoak dirudite. Kontu zor! Clover, zorretan dago zurekin betiko! Ondo altzaudete, neskak? Azkar kitatu dituzu nirekiko zorrak? Etxera joan balitz ez zituen hauek hemen utziko. Begira, bideokamera bat? Grabatu dezagun gure irudia bideoan. Ez ukitu, agian zerbait garrantzitsua grabatuko zuen. Birbobinatu eta ikus dezagun. Baina ze demontre! Erupzio bat egon da, eta Peili maisua bertan desagertu da Korei bezala. Itxaron pixka bat. Labak estali bazuen inguru hau atzo, nola daude harriak hain garbi gaur. Utzi ikusten. Alex, jarri hor. Hemen zegoen grabatzen ari zenean? Hortxe bertan. Ikusten duzue arraia hau? Neskak, biztandako trampa bat dela. Korei, onik zaude! Alex, alde ginen mendik gu bezala atzeman ezaitzaten. Zarkinak! Itzuliko nahi zure bila, Korei! Sumendi zentrala aurkitu dugu. Ematen duenez, superlaser horrek mantentzen du laba borborrean. Eta egingo nuke munduko sumendi guztiekin lotuta dagoela. Zein monstrori otu ote zaio lakorik? Niri otu zait. Hefestus doktorea naiz eta mundua suntxitzea da nire asmoa. Barkatu ikaratu bazaituztet. Ez gara behar bezala aurkeztu. Askaitezen berriro hasieratik. Harin, harrapaitzazue! Txau, mina! Azpizki guztuen! Zorratuko! Utzi hori norbaitek min hartu baino lehen! Zuk zeuk esate baterako! Kontuz, neskak, labak desitxuratu zidan aurpegia. Orain zuei desitxuratuko dizuen bezala, nire makinak munduko sumendi guztiak piztitzake. Eta mundu osoa labak estaltzen duenean, nire itxura izango duzue denok. Neiko aurpegi itxusia duzu, baina tratamendu hon batek primeran utziko lizuke. Ikusi egin behar ninduzun garatxoak neuzkanean, sorkin bat ematen nuen. Egia, baina berdin maite zintugun. Zure plan makurra ez da ondo aterako, Hefestus. Ez nik galaraz badezaket. Oso egoera larria, arratsaldeko bostak. Pixatzeak ala. Labaren berotasunarekin, erabat lasten ari zaitilea. Berotasuna? Ea nire pezederra lehortu den, Jerry? Jerry! Ahaztu. Sam Sorensen doktoreari deika.
Sam, ondo altzaudete. Bai, baina arazotxo bat daukagu. Deituko Jerriri? Lanpetutan abilegi esan, munduko sumendi guztiak erupzioan hastear daude. Zerbait egin behar dugu. Lavageruza batek estaliko du mundua laste. Baita gure ilea ere. Alex, utzi zure sudur matxardak. Ja! Dejan deizula zuri! Atzeman itzazue! Banekien zer esango zenuen, sakabana gaitezen! Esan non dauden giltzak, nire laguna kortik atera ditzadan. Hemen txedauzkat zatoz bila. Hei! Lagundu sumendi makina geratzen. Itzali egin behar dugu, agudo! Bai. Gure oinetara dator lava. Altxakorak iskali gabe! Baratxuri usaina hartzen dut. Beroa dago. Eta nahikoa mina. Aizue, hau ez da laba. Miranara saltxat da. Alaxe da bai, neskak. Hefestus? Hefestus ez da existitzen. Jerry! Eta zure bizkartzainak gure agenteak dira? Eta korei berriz? Tontolo bat. Ez duzu mundua deusesteko asmorik. Zer gertatzen da hemen? Proba bat izan da dena. Iruzur bat izan da dena? Bai, sumendi faltsu hau gaizkileen ezkutalekua izan zen lehen. Orain urteko probak egiteko erabiltzen du. Azterketa batekin diguzu? Gainditu dugu? Ez. Mundua salbatu aurretik harrapatu zaituzte labak. Berriro egin beharko duzue prestaketa ikastaroa. Korei, zu jakinaren gainean zeunden? Nire izena Morei da, ez Korei. Eta zure dantzako kokoena ez da taualunga. Barkatu, mikrofonoa zeneukan poltsan, ez dakit dantzatzen. Zer da, Jerry, azkeneko traka? Ez, hau benetakoa da! Atletismoan porrot, kokolo batekin maite mindu eta orain hau. Benetako sumendia dago faltsu honen azpian, eta lehertzera doa. Ezingo dute garaizulatu. Gureak egin du. Atzera, benetako laba da hau! Hauxia dar jotzea. Kontuz! Zulo horretatik egan atera albagina? Hori da. Alex, jauzgailua larrialdi kaxean daukazu, ez da? Bai, baina zertarako behar dugu. Agian beroak goraka bultzatuko du eta railatik pasatuko gara. Utzi niri. Eutxi ondo, laguna! Zuei esker lortu dugu bizirik ateratzea. Burutsuak zaretela erakutsi duzue. Suspentsoa merezi dugula uste duzu oraindik? Ez gainditu duzue, bikain gainera. Ongi, benetako oporrak ere merezi ditugu, ez da ala? Badakit mutilek azal handia dutela, baina ez dago Morei gaindituko duenik. Ahaztu gaitezen Hawaiiz eta goza dezagun dantzaldiaz. Ze gai aukeratu ote dute?
Samen etxea, iluntzeko 6. Oh, bihar ibiltzeko moduan egotea espero dut. Atletismoko porrota hasten dugun dantza saio bat eginda. Oh, ez da ipatu ere dantzaitza. Areago sentitzen dut oinetako mina. Atxeden artezagun, bai. Zuragaria. Tira, posten naiz etorri zaretelako andereñoak. Bageneukan beste aukerarik? Jerry esan txantxa bat dela, orain itzuli gara inoiz bete dugun egiteko zaienetik. Aituta gaute, leherrekin da, jota! Lasai. Nola, beste egiteko batera bidaltzen bagaituzu. Oporretara bidaliko zaituztet. Ez zarete probetxuzkoak erakundearentzat nekatuta zaudetenean. Tori, Ea asmatzen dudan, noianeko espetxeren batetik ies egiteko bala kontrako estalkia da hau? zigeri egin ondoren lehortzeko esku oiala da. Hau zulagailu azkarroietako bat izango da, eta hau, gel lehergaia hormaren bat suntxitzeko. Ez, itzalkin bat eta eguzkitarako krema ezarretzeko, eta hori igerian zabiltzanerako sudurra izteko matxardatxo. Ona larrialdietarako tresneria, bada ezpada, ez duzue beharko. Batekoak. Zentimetro? Metro! 4 metrokoak? Hemen dator bat! Mundiala! Mugi, Alex! Korei, gauza bat aitortu behar dizut. Sekule ez dut 10 zentimetro baino gehiagoko olaturik harrapatu. Lasai! Eutxi hor, Alex! Korei! Sam! Clover! Lagundu! Clover lagundu idazu! Atera nazazu hemendik! Bagoaz, Alex! Hartu olatua! Minik hartu duzue? Hau da, hau tximen itxura. Eta Korei desagertu eginda. Sumendi bat erupzioan hasten den bezala, bapatean desagertu da. Honek ez dirudiarea? Obsidiana da, sumendietako beira. Sam, baldeko zuk ez dakizunik. Koreik esan du, maisua etzela inon ageri eta sumendia ikertzera joateko geratuta zeudela. Zer esan nahi duzu? Maisua ez agertzeak Koreiren desagertzearekin zer ikusia duela? Zuz motxarra hartzen diot honi. Jerryri deituko diot. Jerry Sam naiz. Kaixo? Kaixo? Kaixo, Sam, horran zaude. Ez dizut ondo entzuten, barkatu. Busti egingo zitzaizun bezederra. Probatu gureekin. Ea beste tresnaren batekin asmatzen dugun. Espioientzat gidali burua, ea zer dioen sumendiei buruz. Bere biziko espioiak. Hawaii, goizeko 8 minutu bat gutxi. John Paley maisua naiz, eguneroko oharrak, asteartea goizeko 8. Harrituta nago. Volkanologo guztiek diote sumendi hau ez dagoela bizirik. Hori horrela bada, zergatik... Oh! Ze arraio! Oh! Baina ze demontre! Oh! Iesa! Beverly Institutua, goizeko 9. Wow! Hauxen neurriko lurreratzea, orain arteko egiteko zailenean. Bai, pasatu ditugunak pasatuta eskolakoa ez da lana izango. Eskerrak bihar gauean dantzaldi handia daukagun, nik baretzeko premia daukat. Ba, ez gehiagin lasaitu neskak. Gaur arratsaldean atletismo probak dauzkatu. Eta zuek 3 gure taldean izan da, posten hau parte ez hartzeak. Atletismo probak ahaztuta geunden.
Ondo ulertu dudan, divertitzera bidaliko gaituzu oraingoan? Ze iruditzen zaizue Hawaii? Ederregia egia izateko. Galdera bat egin nahi nizuke. Ze ordutan irtengo gara? Minutu bat barru, sartu hor neskak. Igogailu hau txiki xamarra da. Zuzenean hegazkinera eramango gaitu? Ez dago hegazkinik, gurutzaldi misil bat azkarragoa da. Tira, bidaia on. Jerry! Inoiz naiz misil batean egaldatu! Klaustrofobia daukat! Kaixo! Julie naiz, zuen bidaia jentea. Eta zuek, Sam, Clover eta Alex, ezta? Antolatuta daukat zuen oporraldia. Julie, ez daukazu beti hortzak erakutsi beharrik. Ezin dut sinetxi ere egin. Hauain gaude! Nire ametxetako bidaia da huxe! Ondartzan, hula-hula dantzatzen ikas dezakezue. Irribarre hori ez ikusteagatik nik edo zer. Nire dantza gogokoena taualunga da. Eta bestela, etzan eta eguzki hartu azala belzteko. Hori da niri gehien gustatzen zaidana. Nik martxa nahi dut. Bihar esaterako, ederki astinduko dugu gorputza Beverly Hillseko supertaldearekin. Trauskil petoak! Epa! Ies egin dit taulak. Ni Alex naiz, eta zu? Korei, sumendiak ikertzera etorri naizona maisu batekin, eta txoratzen nago zeren betidanik amestu nuen Hawaira etortzea. Egiatan, nik ere bai. Primeran! Gogoko ditut hemengo janaria, jendea, musika, baina hula-hula ez zait asko gustatzen. Ez? Ez, niri gehien gustatzen zaidan dantza, agian ez duzu ezagutuko. Tauelunga da. Niri ere bai. Ai, hau kasualitatea. Zein da zure talde gogokoena? Zaila da esaten milaka daudeta, baina gehien gustatzen zaidana da Trauskil petoak! Egitekoren bat bai gero? Ez. Peili maisuarekin itzalitako sumendi horren kanpalekura joan behar nuen, baina ez da azaldu. Zer? Olatu batzuk harrapatuko ditugu? Bai, noski. Surfak ez dauka sekreturik niretzat. Arraioa! Orain senator, lagunei uretara noala esatera noa. Clover, minutu bat bai? Erakutsi surf egiten. Korei, olatu handiak altxatzen aldira. Ba, 3 lau